hasiko gara, lehenengo puntua, bilkuraren premiari dagokion, osoko bilkuraren erabakia, bai? Puntu honetan bozkatu behar dugu. Aldeko bozkak, 6, hau batez onartzen da, eta bigarrena, Traeko medioambientales ere enpresak, Lemoako udalaren bidea garbitzeko, zerbitzua kontratatzeko, espedientean dagoen informazioa publikora sartzea. Labur esatea guztiekaz, bai? 11 gazdanakazeko partekatu da txostena, idazkaritzatik egindako txostena, aurrekariek azaltzen dire, zehatzen behatz, eta jarraian joango gara proposamenara, bai? Bilkura honi dagokio onarpena, bai? Horrela markatzen dagoelako legeak, eta proposamenak holan dira. Lehenengo, informazio publikoa eskuratzeko Tradeko Medioambiental SLK 2025ko abuztuaren 20an 27.9.0 sarrera erregistroarekin aurkeztutako eskaera baieztatzea. Bigarrena, dokumentazio publiko honetara sarbide emotea, eta direz, hain zuzen ere, bi dokumentu eskatzen dira zenak. Seula SL enpresak, maiatzaren 23an, Lemoako udalaren aurkeztutako alegazioen kopia, eta, honetaz gain, 2025ko uztailaren 6ko kontratazio mailaren akta. Bai? Haue behar direz. Hirugarren puntuan, maibatutako dokumentazio modu elektronikoan ikustea, eta laugarrena eta azkena, interesdunari ebazpen honen edukia jakinaraztea. Eta hau zela bozkatu behar dugune. Aldeko botoak, hau batez onartzen da, eta hau zezin da, esatea bakarrik, jarraian eraraziko jakiela enpresari dokumentazioa, epeak direzen adinez, aztenen arkedeokietean alegazioak egiteko, eta horregatik izin den premiazkoa gaur hau kudeatzea, bai? Eta, beste barik, listo, amaitu itzaten dut dugu zen. Eskerrik asko.